Hemen tresna desberdinak zorrozteko zerak daukaguz. Zaharrenetik hasiko naz, zelan baita esateko. Eta zaharrena hauxe dugu. Adarra. Itxena be, hori da. Adarra. Zer gaitik? Adarrez eginda dagoelako. Hau adarrau urez betetzen da barruan zorroztarria sartzeko. Ze zorroztarriak bustirik egon behar da. Eta bustiriteke, bai uretan edota oliotan. Oliotan busteko, gubiak eta zorrozteko, hau daukagu, zorroztarri hau daukagu, oliotan tatxo batzu botatzen dira hemen, eta hor, eraginez, sortzikoa eginez, normalean, zorrozten dira gubiak. Baina, honek, olioa behar dau. Honek, ura behar dau. Iiteiak eta korainak zorrozteko. Hau, ostera, gubiak eta olakoak zorrozteko da. Oso egokia. Adarra esan dut, adarrezko adalako, baina gero, adar hau egurtu egin zan. Eta egurrezko adarra asmau zan. Bai hau, eta bai hau, gerrikoan sartzen dira. Gerrikoan estutzen dira. Eta barruan, beti erabili behar da, zorroztarria. Eta, zera adarra gainera urez bete behar da, zorroztarria beti bustita egon daiten. Orduan, hobeto zorrozten dauta. Era askotako harriak ditugu, era askotako zorroztarriak ditugu, honek artifizialak dira,